Euskaraldia bertan da. Prestatza esan prestatza esan. Ilusio berrituaz ekingo diogu aurtengo Euskaraldiari. Bihartik aurrera, milaka eta milaka euskaltzalek 15 egunez, euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan eginen dugu. Euskaldun izatea eguneroko ariketa da, eta Euskaraldiak aukera ematen digu ariketa hori modu babestuago baten, erosoago baten, gozoago baten egiteko, ez? Ariketa hasiko dugu bihar 157.000 bat lagunek. Azken momentuan pentsatzen dut asko izango direla izena emango dutenak, baina hortze ibiliko gara. Mezua zait kamerak non daude, baina kaso kamerari begirazta belarri prest behar zaitugu. Ez? Horrelako mezu bat ere ematen aldugula. Guretzako zentrala da, gure norbanakok partekatzen dugun bizitza sozial hortan edo eragitea ere bai, ez? Elkarrekin aritu gara topagunea, toki entitateak eta Nafarroako gobernuan. Aleginak batuta errezagoa izaten da helburuak lortzea. Seguru nago, 15 egun hauetan, arigune horietan egingo dugun ariketa, berez luzatuko dela hurrengo hilabeteetan. Egia da, egoera sanitarioak badituela ondorioak Euskaraldiaren gainean hemen Ipar Euskal Herrian. Hala ere, Euskal Elkargoa entxeatzen da albezain bat arigunean atxikitzea mantentzea. Eskatuko nizueke, ahalegin hau ilusioz eta humorez egiteko, euskararen aldeko jauzi berriak lortzeko. Zuen ere horretarako egiten ari gara Euskaraldia, guk ere Euskaraz aritu nahi dugun horiek eta erabilera handitu nahi dugun horiek erronka moduan eta izateko indargune bat azpian, ez? Asko laguntzen du, Euskaldun gehiago deskubritzeko, bai? Igual egunero ikusten duzun jendea, eta gian ez dakizu Euskara dakinak, bai? Zaila izan da. Oso zaila izan da Euskaraz 8 egunez, 24 orduz Euskaraz bizitzea. Talketan edo, zeinuen bitartez lortu dute haiekin komunikatzen edo. Eta ia gozatuz eta elkar zainduz, sekulako astindua ematen diogun Euskararen erabilera.